Azkenean etxetik irten gaitezkeenean, gurera etortzera gonbidatzen zaitugu. Berriro sentitzeko gonbita egiten dizugu, lagun artean berriro galtzeko, naturara hurbiltzeko eta ikasten jarraitzeko. Aurkitzeko hainbat gauza dugu, bertan ditugu hainbat toki gure ondoan eta gure zain. Honena hurbileko gauzetan dagoela ikasi dugu. Agian ez genuen oso urrunera joan behar. Zatoz gu bisitatzera. Eko etxea zure zain dago.